Jose Barrio Nuevo PSOE-rekin Espainiako barne ministroa izan zenari eta segundo Maireren baiketarengatik kondenaturikoa eginiko elkarrizketa argitaratu zuen atzo Madrilgo El País egunkariak. Horretan Barrio Nuevo onartu du gerra zikinean jokaturiko papera eta inoiz ikertu eta epaitu gabeko kasu baten gainerako informazioa ere eman zuen. Jose Maria Larretxea errefuxiatu hernaniarra baitzeko aleginaren gaineko hain zuzen eta bere gain hartu zuen errefuxiatua baitzeko agindu izana. 1988an segundo Maireren baiketarengatik ezarri zioten 10 urteko zigorretik 3 hilabete baino ez zituen bete Barrio Nuevok. Aurrena PSOE bere alderdiko buruzagien txaloak jaso zituen Rafael Bera estatu idazkariarekin batera kartzelara sartu zenean eta ondoren PPren gobernuak indultatu egin zuen. Larretxea 1984tik erbesteratua Kuban hiltzen 1986an. Ministro ohiaren hitzek erreakzio zaparra da eragin dute azken orduotan. Besteak beste Espainiako estatu terrorismoaren biktimak biltzen dituen Egiari Zor Fundazioak salatu du Espainiako estatuak eginiko edo babesturiko indarkeriak ez duela ekarri espetxe zigorrik egilearentzat. Hala, galen biktimek minduta irakurriko zituzten Barrio Nuevoren adierazpenak. Estatuak oraindik onartu ez dituen biktima horiek berak eragindakoak hain zuzen. Guk Ane Muguruzarekin egin dugu konexioa eguerdian entzun. Guretzako ez da ezer berria, aspalditik dakigun zerbaita, eta harritzen hau oraindik ez, gaur egun oraindik badaudela batzuk, saldatu egiten direnak halako deklarazioak entzuten, eta guk hamarkadak daramatzagu esaten, nortzu ziren gure seniden heriotzen erantzuleak, eta harritu egiten hau ez, orain bapateko asaldura agertzea, eta beste kasu batzuetan isiltasuna ez, impunitate hori. Arratsaldeon, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen zirriborroak euskararen inguruan barne biltzen duenarekin kezka agertu du Euskalgintzaren Kontseiluak. Ekimenak dio legearen aurreproiektuak ez duela argitzeazten zein izango den etorkizuneko hezkuntza eredua. Bada Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusia izan dugu gurean gaur, gonbidatu nagusi gisa eta halaxe aritu da gurako luketen eredua zentzu. Ikasle guztiei edozein jatorri dutela, edozein baldintza soziolinguistikoetan bizi direla eta bar, ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean lortu behar dutela B2 gaitasuna euskara. Egia da, Jaurlaritzak aurkeztu duen lege zirriborroan hori jasotzen dela, baina ez du zehazten zein izan behar duen bideak, eta gure ustez hor dago benetako gakoa. Horrexegatik, azkeneko hamarkadetan gure ikastetxeetatik haur euskaldun eleaniztunak atera dira, hori evidentzia da, eta ikusi da zein den arrakastan dien duen eredua, eta hori da euskara ikas eta irakas hizkuntza duen eredua. Izan ere eskatu dute eskola publikoa izateko sistemaren benetako ardatza. Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformak deituta manifestazio jendetsua egin dute larun batean Bilbon eta bertan galde egin dute guztiz aldatzea Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeak hartu duen norabidea. Eskola publikoa indartzeko eskatzea eta Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeari ezezkoa ematea. Bi xede nagusi horiekin milaka herritarrek bat egin zuten Euskal Eskola Publikoa Zarro taldeak Bilbon antolatu zuen manifestazioarekin. Ikasleen sindikatuek, familien eta irakasleen elkartek eta Labes, Teilas, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek osatzen dute plataforma eta hezkuntza lege berrian eskola publikoa hezkuntza sistemaren benetako ardatz gisa hartzen ez dela uste dute. Hortik protesta salatu dutenez, legearen aurreproiektua privatizatzailea da, ez du segregazioaren arazoekin amaitzen, adoktrinamendua onartzen du eta euskararen normalizazioan atzera pausua dakar. Bestaldetik soldaten bilakaera hego Euskal Herrian, pobretzea eta prekarietate izeneko txosten aurkeztu du ELA sindikatuak. Bertan, soldaten bilakaera aztertu du eta ondorioztatu du soldatak 13.968 euroko galera metatua izan duela 2008tik. Horrez gain, sindikatuak azaleratu duenez, soldaten erosalmena txikiagotzen ari da eta aldiz produktibitatea
handitzen. Horrela, elak salatu du patronalek irabaziak eskutatzen dituztela Maria Txibite Nafarroako lehendakariaren eta Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren gobernuen babesarekin. Mitxel Lakuntza, elako idazkari nagusia. Eta KPIa igotzea nahi ez dutenak, zer da nahi dutena? Etekinak handitzea. Ez dago beste sekreturik. Gaur egun soldatak ez igotzea da, etekinen alde egitea. Enpresa, zehatz batzuen etekinen alde egitea. Eta gaur egun horregatik, prekaritateari buruz hitz egiten dugunean ere, soldatei buruz hitz egiten ari gara batez ere. Eta egungo egoera honetan, KPI-ren defensa, KPI-ren igoera ezin da inolaz ere erlatibizatu. Tubacexeko langileek 2021 batean egindako 7 hilabeteko grebaren protestetako batean, atxilotutako behargin bat epaituko dute gaurtik aurrera Gasteizen. Fiskaltzak 15 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du Aintzane Mendiarentzat, agintaritzaren kontrako atentatua egitea leporatzen diote eta ertzain bati bularrean ukabilkada bat ematea egotzi. Lab sindikatuak salatu du muntai poliziala dela eta elkarretaratzea deitu du langileari elkartasuna adierazteko. Astelehen honetarako Gasteizko Justizia Auzitegiaren aurrean han izan da Hamaika Telebista ere. Alde batetik, konzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala. Dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzeagatik. Bestaldetik baita ere, zentzu honetan, Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. COP27 klima larrialdiari buruzko biltzarra abian da Egipton erronka askorekin aurretik. Gaur eta bihar munduko agintarien goi bilera egingo dute 120 estatu buru eta gobernu bururen parte hartzearekin lehen aldiz herrialde pobreenak konpentsatzeko aukera sartu dute gai zerrendan. COP27 irekiera ekitaldian datu adierazgarri bat ere plazaratu du munduko meteorologia erakundeak. Azken 8 urteak historiako beroenak izan direla. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari direla ohartarazi du erakundeak. Itsasmailaren igoera bizkortzen ari da, munduko bataz besteko temperatura igotzen, Europako glaziarren urtzeak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte Sharm eta El Schengen azaroaren 18 arte. Nabarmentzekoa bestalde ez direla izango ez Txina, ez India, ez da Errusia ere, baina bertaratuko direnek bitariko bilerak egingo dituzte. Gaur dira biltzekoak esaterako Emmanuel Macron Frantziako presidentea eta Rishi Sunak, Erresuma Batuko lehen ministro berria. Gurera bueltan, kultur arloan, bere zigilua jarri zion Sustraikolinak larun batean Irungo Fikoba erakustazokan jokatu zen saioari, bere estiloan aritu zen ariketa denetan, aldiro ale bikainak utziz. 710 punturekin nagusitu zen 6 bertsolarien artean, horren bestez emandako erakustaldiaren ordainetan zuzenean sailkatu da final aurrekoen hurrengo itzulira. Baionako saioan kantatuko du azaroaren 26an. Badakit dena dela, niere izan nintekela.
Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministroiaren hitzak entzun ditugu, naiz eta Barrio Nuevo zigortu zuen Espainiako Auzitegi Nazionalaren sententziak gauza bera ez esan. 10 urteko kartzela zigorra ezarri zioten Mairen baiketagatik, baita Rafael Bera segurtasun idazkari izandakoari ere. 3 hilabete soilik pasatu zituen kartzelan Jose Maria Aznarren gobernuak indultu eman baitzion. Barrio Nuevok gerra zikina antolatu zuela aitortu du, eta horretan besteak beste Jose Maria Larretxea eta politiko militarreko kidea baitzeko agindu zuela adierazi du. Espero zenez adierazpenok gaitzespen oldea eragin dute, esaterako hitzon aurrean humiliazio bakarrik senti daitekeela, esan du Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako eledunak, halaber, halako adierazpenak salatzea eta isilik ez geratzea ezinbestekotzat jo du. Barrio Nuevok esan dituen gauzak eta Barrio Nuevok esandakoak erabiltzeko erabili duen tonoa oso mingarria dela biktimentzat. Bereziki garrantzitsua iruditu zait, etaren biktima izan direnek honen aurrean agertu duten kritika eta kontrako jarrera. Baita ere, Rafaela Romero diputatu Gipuzkoar sozialistak egin dituen adierazpenak. Barrio Nuevo ministro izan zen bitartean, berak aurrela esaten du, jakitun zela gertatzen ari zenaz, adierazten du baita ere, modu batera edo bestera, gobernu Espainiarrak erabaki zuela indarkeria honi aurre egitea Frantziako gobernuak estutu zuenean. Eta beraz, alde horretatik oraindik onartezinagoa da. Hain zuzen ere, Barrio Nuevoren hitzak atera diren bezain porronto, hasi dira politikaren arloko pertsonen eta biktimen elkarten erreakzioak eta iritziak ateratzen. Aritik, EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik Twitterren azpimarratu duenez, Barrio Nuevok marei askatzea agindu bazuen, hori izan zen Larretxea baitzea eta gainerakoak Galen izenean hiltzea ere agindu zuelako. Horrez gain, EAJak eta EH Bilduk Espainiako presidentetza ministro Felix Bolañosi azalpenak eskatu dizkiote argitu dezanea memoria demokratikoaren legea baliatuko ote duten Barrio Nuevok azaldutako gertaerak ikertzeko. Foro sozial iraunkorrak berriz Espainiako gobernuburu Pedro Sánchezi zuzendu zaio, keinu argi bat eskatu dio, onartu dezan Espainiako estatuak giza eskubideen urraketa larriak egin zituela indarkeriaren zikloaren testu inguruan. Era berean, Ione Belarra Podemoseko idazkari nagusi eta eskubide sozialen eta 2030 agendarako ministroak nabarmendu du, inork ez lukeela ezein tribunatatik estatu terrorismoa normaltzat jo behar. Egiari Zor Fundazioak gatazkaren testu inguruan aplikatutako justizia ereduaren desoreka kritikatu du. Eta Fernando Buesa Fundazioak esan du, onartezina eta iraingarria dela etaren aurkako gerra zikina herrialde demokratiko batean defendatzea. Ordea, Maria Jauregik eta 2000 urtean hildako Juan Mari Jauregiren alabak PSOEri eta Pedro Sánchezi eskatu die hitz egin dezatela honetaz, eta Iñaki García Arrizabalagak Komando Autonomo Antikapitalistek 1980an Donostian baitu eta hil zuten Juan Manuel García Corderoren semea gogorarazi du, zure senide baten hilketa justifikatuta zegoela irakurtzea iraingarria dela, egia, justizia, reparazioa eta memoria eskatu ditu Galen biktimentzat. Bestalde, Fernando Grande Marlaska Espainiako gobernuko barne ministroak Galen ekintza terrorista gaitzetsi ditu eta esan du horren arira Jose Barrio Nuevoren adierazpenak oso larriak direla, Eneko Andueza PSren idazkari nagusiarentzat onartezinak dira ministro ohiaren adierazpenak, izan ere gerra zikina onartu zuen igande honetan. Komunikabidei helarazitako ohar batean buru sozialistak adierazi du Barrio Nuevoren adierazpenek oso gertakari larriak eta nazkagarriak justifikatu nahi dituztela, demokraziaren eta zuzenbide estatuaren aurka egiten dutenak entzun. Adierazpen onartezinak dira. Demokraziaren eta zuzenbide estatuaren aurkako gertakari larriak eta nazkagarriak justifikatu nahi dituztenak. Bidegabeak dira, biktimei min ematen dietelako, eta gainera izugarri sufritu duen gizarte baten aurkadoaz. Justiziak erabaki beharko du, orain erantzunkizunik badagoen. Galen jarduera terroristek Euskadiko Alderdi Sozialisten gaitzespen irmoa izango dute beti.
Gai zaldatuta berriz aipatu dugu lerroburuetan, Hego Euskal Herriko soldaten garapenaren inguruan osatutako txostena aurkeztu du goiz honetan ELA sindikatuak. Txostenean besteak beste, azken urteotako soldaten igoera eskasean eta langileen erosalmenaren galeran egoten da azpimarra. Soldatak erosalmena galtzen ari direla azkenengo urtetan. Eta 2008tik aurrera erosalmenaren galera eman dela soldatetan herri honetan. Pobretze fase batean gaudela esaten dugu, baina pobretze fase hori ez da denentzako. Pobretze fase hori langile klasearentzat ematen ari da. Eta langile klasearen barruan pobretze hori areagotu da langile prekario honetan. Bada garaia logika kapitalistatik ateratzeko, logika kapitalistak soilik eraman gaitu errenta handienen eta txikienen arteko aldea geroa eta handiagoa izatera. Eta KPIa igotzea nahi ez dutenak, zer da nahi dutena? Etekinak handitzea, ez dago beste sekreturik. Gaur egun soldatak ez igotzea da, etekinen alde egitea. Enpresa zehatz batzuen etekinen alde egitea. Lan gatazkei helduta berriz, bihar bilduko dira Bizkaiko metaleko sindikatuak, patronalarekin, lan hitzarmenaren negoziazio mahaian, bada batzarraren atarian, UGT, Komisiones Obreras eta Labek, astebeteko grebarekin mehatxatu dute akordiorik ezean. FBMI argi eta garbi utzi, borrokan jarraituko degula, hitzarmen berri bat lortu arte. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzera pausorik. Hori, momentu honetan, da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Eta Araban, Tubacexeko langile baten aurkako epaiketa, hasi da gaur Gasteizen, Adi. 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi diote Aintzane Mendiari, 2021ko ekainean Tubacexeko elkarretaratzengatik. Agintaritzaren kontrako atentatua leporatu diote eta ertzain bati ukabilkada bularrean ematea egozten diote. Epaiketa astelehen honetan izan da, eta Gasteizko epaitegien aurrean bildu dira Tubacexeko langileak eta salatutako langileen plataformako kideak ere. Aintzane Mendiari euren babesa eskaintzeko. Alde batetik, kontzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala, dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzagatik. 2021ko ekainean Tubacexeko langileak epaitegiaren aurrean bildu ziren aurreko mobilizazioetan bezala. Akusatuak sarreran eta irteeran txalotzea eta ondoren etzera edo piketera joatea zen euren asmoa. Hala ere, ertzaintzaren brigada mugikorrak zabaldu zuen dispositiboa eta bultzaka hasi ziren. Aintzane Mendiak dioenez, 3. lerroan zegoen eta bapatean lehen lerroan ikusi zuen bere burua. Mendiak azaltzen duenez ondoren hormaren kontra atxilotuta egotea eta gorputza kolpez beterik izatea gogoratzen du. Testu inguru honetan mobilizazioan salatu dute ere egoera hau kriminalizazio estrategia bat dela, Tubacexeko greban aktiboki parte hartu zuten eta euren lanpostuak defendatzeko eskubidea erabili zutenak zapaltzeko. Bestaldetik baita ere zentzu honetan Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu.
zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Gauzak horrela orain ikusteko dago Arabako probintzia auzitegiak aurrera eramango duen sententzia. Osakidetzak dolu perinatalaren protokoloak indartuko ditu. Hala erabaki du astelehen honetan Gasteizko Parlamentuak, EAJak, EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta PSek sinatutako legez besteko proposamena onartuta. Proposamena onartu duten taldeek azpimarratu dutenez, osasun arloko profesionalek zeregin garrantzitsua dute familiei dolu prozesuan laguntzen eta horretarako behar bezala prestatuta egon behar dute. Bestalde, Mediterraneoko jarduera oraingoz bertan behera uzteko eskatu dio itsas agintaritzak Aita Mari erreskate ontziari. Aita Mari erreskate ontziak atzeratu du bere hurrengo erreskate misioa. Ohar batean, azaldu duenez, Castelloko itsas kapitaintzak eskuratu dio urtea amaitu arte. Espainiako uretan egoteko Italiako gobernu berriak migrazioaren inguruan duen jarrera hobeto ezagutu arte. Nafarroako Ager eremuko herri guztiak elkartzeko ahalegina egin dute asteburu honetan Azkoienen, izan ere agerraldia ekimenaren helburu nagusiak Ager eremuan euskararen ezagutza eta erabilera zabaltzea eta euskal zaletasuna piztea dira. Horretarako lehenbiziko ager topaketak burutu dituzte asteburu honetan. Jokoteknia bideojokoen 5. edizioa azaroaren 12an ospatuko da Harrobia ikastolan. Bizkaiko Foru Aldundiko Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean antolatu dute jardunaldia, euskara eta bideoak uztartzea xede hartuta.
Jokoteknia bideojokoen 5. edizioa azaroaren 12an ospatuko da Harrobia ikastolan. Bizkaiko Foru Aldundiko Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean antolatu dute jardunaldia. Bideojokoak euskaraz sortu eta konsumitzeko borondatea izango geunke eta horixe izango litzateke edatu nahiko geunkena. Edizio honetan Euskadiko bideojokoen industria jarriko dute erdigunean gainera. Guzti honen atzean bideojokoak egun kultura produktu bezala kontzietzen hasi diren honetan industria bat daukia atzetik, hori ere ezin dugu ahaztu. Horrentzako espazioa zabaltzea, hausnarketarako aukera emotea eta sortu daitekezen sinergiei bide emotea. Bideojokoen industria egongo da erdigunean eta horretarako gainera askotariko gonbidatuak egongo dira. Goizez hainbat hitzaldi egingo dira besteak beste, Ibai Aizpurua bideojoko garatzaileak zer den game bat azalduko du. Eta Ainize Amestoi soinu eta musika sortzaileak bideojokoetako soinu sorkuntzari buruzko aurkezpen bat egingo du. Arratzaldean berriz euskarazko bideojokoak probatzeko aukera egongo da. Aurten gainera jardunaldiak Harrobia ikastolan izango dira. Bideojokoak, sormen industria, kirol lehiaketa eta marketinga Harrobia ikastolaren DNA-aren daude eta horrezegatik jarduera honetan parte hartuko dugu. Aurrekoetan ez bezala, aurten ez dutela emakume aditurik hizlari bezala izango deitoratu dute antolatzaileek. Berdintasunen aldeko deialdiz egiteko. Ze saiatu garen arren, zoritxarrez urte honetako jokoteknian ezin dugu emakume euskalduna diturik topeu. Eta guretzat oso garrantzitsu den arlo bat izen da, bideojokuetan profesionalaki aritzen diren emakume euskaldunak gugaz harremanetan jartzera gonbidatu nahi duguz. Hurrengo jardunaldizetan parte hartzeko deialdiz egin ez. Bada, jokotekniako 5. jardunaldietan egun osoko egitaraua prestatu dute ikasle, zale eta garatzaileak kontaktuan jartzeko aukera emango duenak. Eta bulego taldeak aurten bizitakoaren inguruko dokumental sorta estreinatu du. Gure bizitzako lehen bira 5 aletan banatuta, igandean argitaratu zuten lehena haien Instagrameko kontuan eta berri honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Beti amestu izan deuna, beti nahi izan deuna, taldea peukitzie, nina iatzie, da ametz bat, baino ez nahu, Hau da gure bizixe gaur honi, ensaixue, o kontzertue, o kantoa preparatu erdeu. Sakrifikau dela musika talde baten egotia, lokalin ordo pillo bat bota ditu, da orduan horredan atiken, segun duke bulego bizitzeko era badala. Askotan ikusteu jendie kontzertutan elkar bezarkatzen, onearrez, omuxukatzen, eta oso harreman berezixe da, nahi bulegon bakarri pasau izan zatena.